Eta, ostia, nire soinoko hemen dago, pam, ane? 6 pertsona bere gelan bat hileakin, bestia beha makillatzen, no seke. Ni soinoko hemen dago. Tu, barkatu, me estoy metiendo aquí, igual, oza, kriston ekipoa, eta kriston lan nahi dut elkarrekin, hori ere pasaba da. Aktore gazteek orduan hori zaindu behar duzu, horretan ere lan batzuk gehiago ez, daukazue. azkenan lan egiteko mota bada ere, bai, erabaki dezakezu, nun sartu, nun ez, eta leku guztietan ondo dago. Bai. Bidea luzea da, hala ere, eta lagun onak izati garrantzitsu, argazki onak izati, baina hori bai. Ondartzen egudez, Leder, abaniko atarako dut laizter, Leder oso ondo inguratuta ikusten zaitugu aurrera. Ederki inguratuta kuadrilla batekin eta, ea nola gaude? Bueno, gaur ez dagun oso ona izan, baina orain ja goraka. Bai, baina zebatik egun txarra izan duzu ala? Mobila lapurtu zioten, txaranga galdu dugu, pistolak ere erdi-purdi, dena gaizki gaur. Dena aldapan berado ala? Baina orain ja gora, orain ja zerura begira iaia. Zerura begira, seguru baietz, gaurko eguna, zer moduz kuadrilla, zer egin duzu, Bueno, joan geha janarira, portuko bazkarira, eta han oso ondo pasa dugu. Egun geha pixkat bustitzen, zeren eguna gaur izan da pixkat oso beroa eta tal. Eta, bueno, azkenian ondo pasa dugu, kuadrillan. Gauero etortzen zaret, suak ikustera? Ez, nire lehenengo gaua da. Zure lehenengoa da? Ba, eski gaixo naiz, astuzoa. Barkatu? Besteak etorri geha, egunero. Behar bezala, bestela. Fai hori gabe? Fai hori gabe. Eta zuk zure lehenengo aldia da, baina telebistan ikusi dituzu behintzat? Bai, más o menos, bai. Batzutan. Asko zobeto hemen, telebistan, hemen dena ondartzan, jendeakin, bokatakin, plana da ideala. Plana da izugarria. Hombre, claro. Esongi, gainera Madrileko lagun bat ekarri zu, Bai, ekarri dugu, bai. Erakutsi diogu hitz bat, bakarrik ez, esango diot galdera eta aia ba. Vale. Ongi zaude? Bai. Bai, ongi dago hori, badaki, oso ongi, ja, saltxan sartuta. Bueno, kuadrilla, disfrutatu eta zuela, bai, zuak, beraz, hemen jendea bero-bero dagoia da. Bero-bero leku guztietan, jendea gaur. Eta Madrildarra, bai! Bai! Abanikoarekin, neskak apurtxu bet berotasunien, ane, abesten be bai. Bai, abestu itxot, isa beti itxenot koberrak eta holan, baina ontxe hasinaz nire abestixak idazten. Hainoak esan dabe modura, batzutan ez dago aktore lanik, eta, bueno, poco hay que renovarse, ez? Eta hori, eta ontsa hasinaz, a ver, gitarriaz igual, a ver, somos. Eta noizkoa? Ez dakit. Gitarra ekarri ezkero, hemen. Ez, ontxe, Tira ba, kriminologia ikasi duzula. Bai, baina urte bat bakarrik, Eta zer gertatu, baina zer dela eta kriminologia? Ba, nire amak esan zabelako, han ikasi bizu zehose. Eta zan hauen, hau. Eta kriminologia izen kriminologia, bastakite, igual veterinaria be izen zeike, baina Bueno, baina ondo, serietarako oso ondo dator. Bai, Bai, eta oso interesantiak ikasi nitxun, Bai, eta Agatha Christie izateko be oso ondo dator. Bai, orduen beti dator oso ondo. Ainhoa Basabiltz, guazenetik ezagutzen zaitugu aspalditik, eta esan dugu, desagertuta, sekulako jartzuna eta ikusgarritasuna lortu duzu guztiok, baina Basabiltz Madrilen lanien, azken aldian be bai. Ia zelan egiten dugun galdera ez irudituteko arrarue, baina ez talako hain erreza, hain gazte ezetu zaitxu egunok, oran ja andratzen zuzie eta heltzen zuzie, eta bestelako bide batzuk hartzen, dinot, batzutan geratu alzaralako horbe bai, ezta? Beti paper batzuetan, eta Basabiltz lanien, zelan ikustezu aurrera begirako? A ber, azteko ikusten detena da, hasieran inorketzula espero ni serio hartzea, eta baitaren ni nire burua ere, hori izan zen hasiera. Nadie me tomaba en serio, eta nik nire burua ere ez, eta jun probatzen, eta bain bai sentitzen dute emakumetasun baten sartzen ari naizela, baina gero ere, 25 urte ditugun aktoreak beti txikiagonak ite deu, ja gaude termino erdi batean hor, aldezuna ama izan, edo gaztea, baina zarragoa, eta bueno, nina dakidana da orain, la que se hacían hasi nintzenetik, Espainia mailan ez hitzadala bat ere ezagutzen, normalena zan, eta ez zaita xola, baina han naizela oso gaztea, pixkaz bastante fatxa, oso pija, ez dakize, eta banekin desagertuta niretzat izango zela pasada bat, kontrapunto bat ematen zulako orain, 25 urte ditudanean. Osa, bilan oso desberdin, kontraste hutsa erakusten, ni ere segurtasun gehiago sentitzen de, hori beti daude intxeguridadeak, si balgo, no balgo, eta ikustea
bi ekstremotara iritsi naizela, bietan lagunak egin ditudala, bietan jolastu detela, gutxienez ezio sintzera, horrek bai aurten itxiko dut segurazki oporretan, 30 ez, abenduko 30 esango dut, ostras, urte ona izan da. Eta hortaz behintzat ziur nago. Ez dakit bihar segertatuko dan, ez dakit gehiagora jungo dan, dakitan da, justo 2025 oso urte ona izan dela niret. Aizu, bejondo izula, zorionak, egindako urteagatik, Laster gainera proiektu berriei buruz ez egin behar dugu, baina momentua da... Entzun, txikungunya agarrako, Euliak daudela, ilaski da arduratuta lehenengo egunetik. A ber, lehenengo egunetik, Baina eman dozu repelente. Ematen, bai, ala ere, zemat. Sandra, Eulia asko aldago zure alde horretan, Eulitxo Euliak beti gauz moskito. Alde honetan ez asko, igual ondartzan gehiago egongo dira, baina momentuz hemen ondo daude. Beitzu, 7. eguna, hemen pasealekutik gabiltzala, eta oraindik ez diot inori galdera hau egin. Marian, zergatik zuak ikusi, barandan eta ez ondartzan? Berandu iritsi geralako eta itxita zegoen ja, eta orduan ondartzan nahi genuen gaur pixka lehenago etorri gea, baina hala ere ez dugu lortu. Zuek donostiarrak, ondarrutarra, donostian bizitzarete, zer gomendio emango zenioke pertsona bateri, zulak ikusteko, nun hobeto? Nik uste dut ondartzan ondoen, ze hortik bekoak eta goikoak denak ondo ikusten dira. Eta hemendik askotan be aldekoak ez dira ikusten eta pena da, ze oso edarrak izaten dira. Eta gaina askoz ere, edarrago ikusten dira, azpikoa eta goikoa eta erdikoa eta dana batera ikusten dizunean. Baina, behintzat lekua topatu duzu, bai. Hemendik ondo, perspektiba ona? Oso ondo. Oso ondo. Bai. 40 gradu ditugu gaur, orain ja, basuxago da temperatura. Bai, ni espada hola torri naiz, baina gehiagizkoa da, dina da, hola, hobeto. Hola, hobeto. Ari ziren galdezka platotik, Euliak dauden hemen. Euliak daude hemendik, moskituak eta? Ez dut uste, Igual ondartzan gehiago. Litekena da, baina ez dut uste. Ez dut uste. Laster hasiko dira gorko zuak, Valentziatik gorkoak. Gogoekin gogotxo ikusteko? Bai, esan dutenez, iaz eta iaz lehenian, irabazi zutenak izan dira. Bai. Oaingoan ere, irabazi dizaketela. Onak izango direlakoan. Oso onak. Venga, gogoekin ikusteko orduen. Bai. Eskerrik asko. Adi, egon adi. Hori da, onak izango diela. Ez zitutako publikoa. 2024 aurreko urtean eta 2023 igelenan irabazi zuen Piroteknia Valentzianak eta gaur ikusiko dugu. Ze ikuskizun eskaintzen diguten. Gaur irabazi ezkero ja tripletea ingo lukete, ez da? Bata bestin atzean. Bata bestearen atzean. Nik uste dut hori egiteak horrezko posizioa edo maila ematen diotela suetxeari. Ikusiko dugu minutu gutxi barru. Jaiak, neskak. Ez dira zure izango, lan zabiltzatela eta jaietan... Ez, Ainoa. Udara da. Ez, baina zei dezu, aste nagusian zer egiten duzun, zein da plana, kontzertua, zaguez, flamenka... Ez naiz aste oso atea, honea ondo iristeko. Baizea! Ezio fiel. Ez naiz aste nagusin oraindik atera. Orduan beldurgarria zara, ateratzen baldin bazara, horrezagatik egin duzu. Eta elkarrekin ateko, Bai, egia da. Hala ere, Ainoak badaki, turismo bulegoan sartzeko moduen dau, galdetu diogulako banek eta biok, baina hemen parrandi non, eta Ainoa zi, hemen parrandi non, Ainoa. Denetari da. Ez que, de repente... A ber, ez dakitara inbeste, ni Hernaniarra naiz, osea, hori azteko. Au, superurruti! Hernani! Hostia, tio. Moskitua iresta 5 segundotan, Hernania. Nire kopetan kontra jotzen denbora guztian. Aldezarra, flamenka, Aldezarra dakazu, saguez, konziertazos, superrondo, J. Martina jontzun lehenko egunean. Egon zinen, ba? Ez, jun nahi izan nu, baina azkenean nintzen jun. Harrapatu behar, gezurretan. Ez diazu harrapatuko. Hori, Aldezarra, daba, ja beste rollito bat Bataplan. Bataplan ere. Bataplan da beste rollito bat. Bai, guretzat ja dagoen. Ni Aldezarra. Pasatuta, ja. Zer da zegoen guztakue, batena eta bestiena? Zer da zegoen guztakue, azte nagusitik, zate baterako? Ba, lehenengo aldizia da. Ez que bere lehenengo aldia da, ez ditu inozuak ikusi. Bai, ena zinez etorri. Flipas, joder, puto bicho. Lehenengo aldizia, así que Ainoa te toca hacer beser. Están atacando. Lehenengo aldia da, Donostiako azte nagusian zaudela. Bai. Osea, estrenatzen zara, azte nagusian. Bai. Behintzat, kide ona daukazu, festetan murgiltzeko. Beldurrik ematen aldizu, honek proposatuko dizun planik? Ez, atea ginen behin eta alrebes izan zen. Kontau. Ez, kontau. Atera zineten behin eta...
Oso ondo pasa ginen. Ara? Oso ondo pasa genuen. Non? Bilbon izen zen. Bilboran, Bilbon. Bai, sekretutxu batzuk begorde behar dira. Claro. Bai, dana ez konta Claudio. Guk ez dire, Bai. osea, guztuei ez dizu Bueno, hori gero egingo. kontatuko diate. Claro que no. Ondartzara goaz esan dugu, bueno, bainontxu hartzen egon diela, bueno, lankide asko, elederrez lanien daulako egundana, eta orain be, bueno, eleder, konta iguzu, segiro, berotute gauz. Bai, hemetik ere orain hitz egingo dugunekin ere berotuta ibili dira egun osoan, eta horregatik etorri dira azkenengo momentuan zuak ikustera. Bueno, kaixo. Kaixo, Gabon. Gabon. Zemuz, ondo. Oki, familian. Bai. Etorri zarete, zertara? Etorri gara familia eta lagunekin, zuak ikustera eta pizka bat disfrutatzeko. Komentatu didazu gaur, bero handia egon dela, beraz ez zaretela, emetik ibili, baina orain zer da, halako kapritxo txiki bat, ezta? Bai, bueno, aldugunean saiatzen gara ona etortzea eta disfrutatzera pizka bat umekin, eta bueno, eta pizka bat fresko egoteko. Zuetxeak kanpotik etortzen dira asko, baina zuk ere, ez lagun batzu dituzu kanpotik etorri direnak. Bai, gure laguna Bartzelonatik etorri dira, eta bueno, gustatzen zaie pila bat Donosti, eta bueno, gustora daude, bai. Beraz, haientzat data konkretua da beti agendan apuntatuta dagoena. Bai, apuntatuta. Aldutenean, aste nagusian beti hemen Donosti. Oso ongi, Helene, ze moduz? Oso ondo. Ongi, Bai. lotxatuta ala? Ez. Ez, telebistan ez, lotxarik ez? Ez. Oso ongi, oraintxe bertan, esaten badizut, egun hauetan ikusi dituzun zuri gogokoenak zuretzat, zeintzuk izan dira? Atzokoak asko gustatu zitzaizkian. Asko, Bai. Amak? Esaten du, aste arteakoak, bueno, oberenak izan zirela. Ni ados nago, Bai. Azken finean, bueno, Valentziatik etortzen dira, bueno, eta beraik badakite zer gustatzen zaigun. Baina, bueno, aste artean oso onak dira, bai. Oso ongi, bukatzeko orain emetik gongo zarete, zuak ikusi eta gero zer, baduz ezer buruan? Bai, zezentzuzkoak fijo, eta bueno, gero ez dakigu, gelatua edo txurroak. Bueno, izozkia berbada. Bueno, bai. Hartuko dugu batera? Bueno, geratuko gara. Hartuko dugu, zuk ere lehene? Bai, irurok? Irurok hartuko dugu. Venga, eta Claudio eta Iaskik ere hartuko dute, ezakit. Ongi, bai. Ze plan ona, helatu Eta txurroak. edo txurroek ezin da aukeratu? Txurro salien, nahi, Ni ere, bai. Osa, denak, helatuak eta txurroak, oso ideia, ona, apuntatzen zareten eskak, helatuak eta txurroak. Zuziriak, zu artifizialak, zer, zuen gustokoak dira, zu Ai, bai, artifizialak. oso, eta no super urduri, porque ez ditut inoz ikusi. Eta hainok esagozte, ane, kristonak di, eta banen A ber, kantar, ane, hija, non egon zara sartuta. Baina desagertuta egon da. Horita. Desagertuta egon da. Ez dituzu sekula ikusi? Da, Donostiakoak alegia. Bai, hori. Vale. Bai, hori da. Ba, gaurkoak dira... Pasada, ez? Hombre, pirotecnia valenciana. Hauek, azken bi urtetako zera irabazleak direla. Pasada. Eta orduan- zelako gogotxu. Zer da gehien gustatzen zaizuena? Zu artifizialetan, kolorea, formak, zarata, erritmoa. Zarata, ez, Koloriak. beti Ja, zaratak beti eba. bukatzeute, bale, Ja. ondo dago, Baina, zarata gehiegi ez gustatzen. zait asko gustatzen. Ja. Bukaerarako guai, nik gehiago kolorea, eta hundiak asko gustatzen. Bai, Ezkito, ladia hori da. nagola, dora, osola, urrezkoak, Bai, eta diko bai, zera bai, feiste. Nori finak direlako. Bai. Bueno, esan behar dugu eta gogoratu etxekuei 60. bai. nazioarteko, bueno, su artifizialen lehiaketa izan dela Donostiakoa, edizio oso berezia izan dela, besteak beste sariren bat jaso duten zuetxek parte hartu dute. Gaur azkenak, Claudio lehiaketan, esan dugu, Valentziarrak izango direla, pirotecnia valenciana, eta ikusi egin beharko dugu etxien badakigu boligrafoarekin aste osoan egon zaretela, iazoen gustukoenak zeintzuk izan dien, geue peñarrojarekin, momentuz, ezta? Eren eguneko zuekin. Nik uste dut, nik oiei 10 eman. Bai. Oiek Eta atzo onak be izan oso ondo, ziren. eta ja gaur Oso onak zer gertatzen den be gaurkoa, bai, baina bihar jakingo dugu palmaresa zein den, bizar piro musikala ikusiko dugu, plana zoragarria da hala ere, eta gaur adi-adi jarraitu beharko dugu zuek, kontatzen digutena eta ikusten dugun guztia. Sandra! Bueno, hemen daukat beste lagun bat, eta galdetu nahi diot, gaur Valentziaren txanda da, Valentziak oso fama ona du, zu artifizialei dagokienez, zer espero duzu edo, zer da zuk nahiago duzuna, kolorea, erritmoa, soinua? Niri egizan geha guztu bainatana direla argiek, Osea, gurago argien aldera arritutea den presionetea, bai. Eta zer espero duzu gaurko zuetetik? A ber, egizan etorri gala apurret sorpresa bai, eta askorik ez, así que
Zeinekin etorri zara gaur? Ba, familiagaz gaur, bai. Familiagaz atzean dauela eta ari gara entzuten ja bosgoreietatik. Gogotxo ikusteko gaurko zuak? Bai, gogotzu, bai. Eta igual errepikatzen duzue bihar? Ba, ez dakigu, momentuz gaurko egunean geldituko gara. Nondik zatozte? Arratitik, Bizkaitarrak. Bizkaitarrak, da, Donostiako zoak disfrutatzeko urrengo astean gure txanda dela? Bai, egia da, bai. Berotan. Oso ondo, gozatu asko zuak, eta gero konta jazu, zer iruditzen zaizuen. Egongo gara, Diemetik pasealekutik, zelan Valentzia gaur. Oso ondo, gero balorazioa egin beharko duzu, Sandra. Edo baten bati galdetu, ia zer iruditu zaion. Piroteknia Valentziana! Dira Valentziako! Betiko esaten gabiltzena, herrietan eta zuak ikusten ditugu, Kaballer pasatzen da, Piroteknia Valentziana pasatzen da, Zaragozan bai pasatzen da, eta bar. Bueno, esan dugu, zu artifizialak ikusteko desioatzen, ane? Eta inoa programa maitzeko desiatzen, joateko hortxe. Bueltatxu bete moten, aste osoa txintxo egon dalako. Posible izango da zuek biok gaur Donostiatik ibiltzea lasai? Ez. Txapel bat erosi, edo betaurreko batzuk. Bueno, zuek ere, aldeztuzte lasai ibili Donostiatik zuek? Zuek daukazuen hor jendetza, zuen atzetik ibiltzen dela, hemen dago gaudela, zenbat argazki atera dituzue, batzuk bentsat atera dituzue? Pare bat edo. Bai. Orduan, horrelako kaldera hori izan da? Bai, oso ona. Ez dakit, Nola egingo igual, duzu izango kontzertu izan. batean, jendez gainezka dagoen kontzertu batean lasai egoteko? Zer egingo genuken? Orain? Lasai egon? Si jendia zui bida dago, ez teantatuko zertaz. Ez baina, zuak eta gero. Kontzertuetara joango zaretenean. Eta gero jendiakin eta holan, argazki Normal. Eitzei, zemuz festak, ez dakize. Ez da besterik, bai. Ondo, hori da, humorez hartu eta naturaltasun. Ikusten badituzue, eta inoa gaur hor flamenkatik flamenkaren egiten, badakizue, juen eta eurek oso humore honez hartuko zaituzte. Ondo, bueno, ikusten gabiltz, bai, kontatzen dabil, beitu, 1995 urtean sortu zen, Piroteknia Valentziana. Arduraduna hilda, gaur egungo arduradunak hartu zuen ardura hori, eta 17 urterekin edo, bera izan zen gaztiena, pertsonari gaztiena ondolako ardurak hartzen. Hori esaten egon da. Ama ere, gizona, hau da, familiako aita hil egin zenean ere, amak hartu behar izan zuen, umea oso gaztea, semea oso gaztea zelako. Berak bintzat, adina hartu arte, eta berak azkenean hartu du zuetxearen nondik norakoak edo gestioa edo kudeak eta berak egin duelako. Garrantzitsuena, aurreko 2 edizioetan urrezko maskorra irabazi duela, gero bestelako sari batzuk ere badaude, sari berdea, gutxien kutsatzen duenarentzat, publikoarena eta bar, horiek guztiak bihar jakingo ditugu. Bakarrik ikusiko ditut. Auskalo, bai. Zuak bihar, Mari Jaiari ongietorria egitera joango naiz, eta hemen ilaski izango da, astera doa, Piroteknia Valentziana! Gozatu.
Gaueko 11 pasatxo 11 eta 2 minutu ze ikuskizun ikusi dugun zer akustaldi emon duten Piroteknia Valentzianakoek zederra izan den. Zirraragarria, azkenengo traka hau Oiei ere. furdia. Bueno, hauek irabaztea, berriz irabaztea nahi dutela, irabazi nahi dute eta horretara etorri. Baina serie guztien amaierak izan dira oso onak. Serie ezberdinak izaten direlako eta ritmo ezberdinetakoek eta intensidade ezberdinetakoek, baina ze amaiera ederra. Diru oraingo honetan haize pixka bat egon da eta badakizue haizeak laguntzen duela kea bentsatu usatzeko eta garbitzeko ondo ikusteko. Txintxoan eta ino egon diezuak ikusten bere alazan. Jakin nahi dugu, jendeak zuak ikusi eta gero zer pentsatzen duen jakin nahi dugulako Sandra horretarako prest, Sandra? Azenolako zuak, azenolako traka, Javi, zuk zer diozu? Donostiko zuak beti onak izan die eta hauek eharrak izan die. Eharrak. Eharrak, baldintziakoak. Kolore aldetik, erritmo aldetik, dan ondo? Denantzak. Nota bat, Javi. Behatzi terdik. Behatzi terdi, altu, Amun Valencia. Amun Valencia. Amun Valencia, horrekin geratzen gara. Behatzi terdi eman dio herritarronek jakin dezagun Elederren ondoan dagoenak ze iritzi duen. Eleder, norbait izango duzu ondoan, zer, gustatu alzaio gaurkoa? Aurrena, Eleder. Bai, barkatu, barago. Bai, Usue, ze nola ikusi ditugu, zuak? Oso onak, oso politak eta oso ondo. Eta gehiena gustatu zaiguna bukaeran ondo gaudela, hori, bukaerako traka. 0-tik 10, zenbaki bat? Ni 7. 7 bat. Venga, nik berdina, 7 bat, Claudio. 7, Epa! Exigentea zarete gero. Gogor datoz! Puntuak jakin nahi ditugu, Ainhoa. Batetik 10 gaurko zuei, ze puntuazio? Egoztako matrakan gustua, nahi gustatzen dena eman diate, koloren pila bat bihotzak ere egon dira, pasai bat iruditu zaitena. Niretzako 8,5, bederatzi ere esango nuke. Ondo. Bederatzirekin gelditu. Bederatzirekin gelditu. Azkenean ez ditzu bestiak ikusi, baina kirristonak iruditu. Gustatu zaizkizu? Pasada bat. Adi, gaur lehiaketa amaitu zaigulako zuetxe honekin, eta nik ja 10 bat atara behar dut, buelta bat emoten. 10 Ilaskirena, Zezu politxak izan dien. 10 beraz Ilaskirena Piroteknia Valentzianaren zat. 10 nik emain nien Castellokoi. Nik gaur 9,9 bango. Duelu ez buretan eure hartien izango da. Inoa eta Ane, eskerrik asko etortzi erren, segi arrakastatxu, desagertuta orain erakusten, baina plan askorekin aurrera begira, eta zema posten garen, eta ze bide luzea daukazuen aurretik egiteko. Hau zuek, eskerrik asko etortzi erren. Zuei esango dizuet bihar Marijaiari ongetorria emango diodala Arriagantzokian ikusi ahal izango duzue 6-etatik aurrera ETV2 eta hemen gau ez egongo da Ilaskirena. Gonbidatu benazi. Piro musika da ikusi behar dugu, 70. edizioa dela eta nazioarteko lehiaketa honetan, bihar sekulako sorpresak daude, zuzeneko musikarekin, ez dut zer esango. Ikusi bihar! Ikusi agur! Abesti hau jaio zen egunean ireki genuen gure lehen denda. Eta 40 urteren buruan, inork ezin izan gaitu aldatu. Aurkitu zure dendabets.es webgunean eta lortu 160 deskontua beherapenen azken egunetan. Bets, 40 urte zure atsedena hobetzen. Armintz Gorrotxategi naiz. Bidaia honetan txokorik ederrenak bisitatuko ditugu. Zuek denok gozatzeko asmoz. Katibu aste nagusian. Bilboko udalak eskainiko dizu Alex Sarduiren taldearen kontzertua.
Abuztuaren 21ean Europa Parkean. Ez galdu. Gaztearen eskutik. Zure saio eta telesail gogokoen produktu ofizialak EITB dendan daude. Kolore berriak, abentura berrietarako. Nobedadeak ditugu kamiseta, kirol jertxe, kuaderno, gerriko poltsa eta abarretan. Aukera zabala eitbdenda.eusen. Eroskin, gustukoago dugu 150 eskaintza handi ematea eta zure maitasuna lortzea. Ondo maite zaituenak aurrezten lagunduko dizu, Eroski zurekin. Rural Kutxaren bikain beka. 100 euro emango dizkizugu ateratzen duzun bikain bakoitzeko. Agurrik beroena ikusten zure lagunok Donostiako Trinitate plazatik ongi etorri urrezko kopara. Dagoen beroarekin egoteko dago txarra, pentsa hemen 14 kana erdiko ebakitzen aritu behar dutenek zeri egin beharko dioten aurre. Arrisku marraren mugan ibiliko dira kirolariak eta ez altzaie ezer gertatuko ez kirolariei, ez da urtero bezala plaza bete duten ikuslei ere. 39. urrezko kopan gara, urtero bezala plaza bete jende, eta 5 aizkolari hauek izango ditugu 2025ko urrezko kopan. Odei Espeleta lehenengo kaletik, Iker Bizente bigarnetik, Mikel Arrañaga hirugarnetik, Julen Alberdi Txikia laugarrena laugarren kalean, eta Josean Etxeberria